Ni Michelek ilan seigarrenean, Maiorgan, elgarrek ilan ginen, eta handikat, lau urtez. Bazen beste Michel bat, nahi dut aipatu, Michel Urtairu, anzola behar. Eta gero Michel Berroko joan zen eta Azparneat, Labontxako eskolat. Eta gero berriz elgarratxe eman ginen antzerkiain bidez, 3 bat taldeik ilan izan ginen. Eta gero handikat beti lagun gelditu gira. Euskaldun gazterian, Gazi Baigorriko gazteriak erretatzen ginen. Egin bidaia atzo, lehenbizikoa eginin usteut 72an olako zait, Bretañan izan ginen. Eta han gertatu ginen animaleko eta esne hilek iten zuten eta greba eta manifestazionea atzuitan. Zerri markatu gintiinak, ondoko urtean, ordean zen eta Larzakeko guduka. Eta denboraetan Jean Pitroik ilan eta kugutzatzen ginen. Eta jair galdeinik hanginen eta gauaz ginen biziki kusi nolapa hasten zen, guzarriak ginuzten eta animaleko grup elektrogen baten zaintzen. Ordean hain tarrantain ondoan egon ginen gau guzia. Gero gehiago markatu gintiinak naski, han Larzaken guan bidaian izan ginelaik, izan ginen ala Communauté de l'Arche. Hori zen eta Lanza del Vastok egin eta komunote bat, eta bortitzkerien kontra eta hartzen zen gizon bat zen. Nik uste, Michel, biziki markatu zen, gu denake, baina kusiz ze bizi ere mandin gero Michelek eta ze lan ere mandin hemen, partikulazki azken denboraotan horrekin din lana bake bidean. Usteot eta hango ondorioak izan ziren, mendiko laboantxain gainean, konparazione, ordean izan zen La Loi Montagne eta bozkatu behar zen legeat, eta zeratzen hemen deputatia Franz Dubosk denbora hartan, eta Pitroik ilan eta inginin buruturuka debate bat gazin. Holako atzu gogoetatzeko eta egiten gintin, eta bakutsa berarire ekartzen zinan. Eta Michel beti arrek bazin guk ez ginen espiritu xorrotxua baizo, eta beti mutiko abila zen. Holako horritzapen batzu beti atxikitu unak. Beti zait gelditzen da, obliatuke. Elgar launtzia da, hori da gehienik. Ez duzu bidea zu haurekin behar, bakarrik, bestek ilan behar da segitu.